Gero altzak, nik aitzea dut, altzak gare batian 4 mis izan du zitula, izate ziala. Zarru eta, hartutene, molinotik bestia, altzak askotik, eta gero, irasun eta putzuta eta arki eta handik beste mis bat, 4 mis. Eta misoitako bat, Alkizeneko Maria, Elizalde, izan du esan. Eta bestia, garaietan, arkiko Josepa. Arkiko Josepa mis izan du esan. Eta nik, makine bastarretan lanian eleitu izan du naiz, borra xarrande bai, eta arkinde bai, eta han kontatu zigun Josepak zanak mis izan du ezala beha. Altzako mis. Eta nola, urteatian mis izan du ondoren, oiolumea, dantza nola jontzan, eta oinatako berrik jakin jon, dantzan saioen du, eta horatea zezo kriston baba osatean. Eta biltzeko gauzetzala, eta neskak eta mutilek, eta etorren behartzen oiolumetik, arkira. Eta Marruskot domingo, ez beha ofrezituta, oneskak eskatuta, lepo gainean hartu eta ekarri jasun. Arkira. Arkira aleitu baino lehenuo, borda xarpaza, eta pendizien utzi, eta ekarri jementzula. Eta baita neskak, eta neska motza izango zen, neonek esautu nuta, zemako mezan, eta neskak esan ziola, domingo, nahi zunez kezuken zen dira zuen favoria, nahi zunez nik eskutan dagatena, nahi zunez esan ziola. Eta bestiak erdi tartan modu gola itezuen, domingo, marruzko horrek eta kafe bero bat temanazu, kafe bero batekin konformatu zizaiola. Eta gero, zein genuen, lau ezetan harrapatu. Egun beriano, egun batian, domingoi. Eta alakua behizan behar de, beti indarra eta emakome kontua dizatezun, eta hori biltzezan, hartu dautatzu, zu mingainian dezu habilidadia, ze mingainian, zu, dami hartako neskak, nahi ezu neskatzeko santa kafeatekin, hango parrak eta aldamenetik, klaro, kemenipe utziziken, hau, harrek, zen biertzik, ze broma pasa genuen, bizkarrian hartu eta txominet, ekarri jazulako. Eta, holoxek.